Bueno, kaixo, nik Koldo Libarri naiz, ikasle ohia, naiz 2 urte egon nintzen eskola honetan, eraikin honetan, eta eraikinaren 30. urte hurren ospatzeko bildu gara. Bai, hori da, Urduñako eskola gutxienez eraikin berria Koldo dioen bezala 30 urte betetzen du, baina Urduñako eskolako historioa asko atzetik dator. Herriak bultzatuta sortu zen eskola, eta herriarena da. Ni izaskundi guri naiz, 30 urte baino gehiago eman dut hemen irakasle moduan lanean, eta izugarrizko poza ematen du, garai hartako ilusioa, kemena, hobetzeko grina, oraindik bere horretan jarraitzen duela ikustea. Gaurko ekitaldian bildu gara iragana gogoratzeko eta etorkizunari indar eta kemen gehiagorekin ekiteko. Bai. Eta ere, probestu nahi genuen urte guzti hauetan, hemendik ama, aita, amona ikasle pila pasatu da hemendik, batzuk urteak daramate eskola ikusi barik berriro, eta gonbidatu ditugu oraingo eskola ikustera, gaur egungo paisaia eta duela 30 urtekoa ez baita bardina, ez? Eta, gu harro gaude gaur egungo eskolaz, eta nahi genuen hori konpartitu iraganeko pertsonekin.